Astelenean egin du denboraldi berriaren aurkezpena Euskaltel Euskadik Gasteizen Artiumen. Taldearen ibilbidean 16. denboraldia izango da urtengoa. 23 txirrendulariz osatu dute taldea eta Samuel Sánchez, Igor Anton eta Mikel Astarloza izango dira buru nagusiak. 3 kide berriz hartu dira taldean, Pablo Urtasun, Mikel Nieve eta Sergio Delis. Euskaltel Euskadik Frantziako turra eta Espainiako buelta jarri ditu begipuntuan. Helburua betia garaipen bat, oso batxe izango da, eta helburua taldean turrera, eta neurio bai printzipioz, eta hortxe ondurtean da. Azkenien betiko osasun badago bestean da, hau da pausuek eitsi izango da, eta batez hori, osasun eta pixkat estankau bai, hau da segitzea. Egia esan helburu zehazua finkatzea zaila da, denboraldia luzea delako, baina nire helburu nagusia Frantziako turra izango da. Eta hor, 9. izan da nagusi elkapen nagusian, hortik aurrera gotea izango litzake aproposena, eta garaipena lortuta askoz ere hobeto, azken finean zaleak eta taldeak ere hori sektatzeko, etapa garaipen bat lortzea, eta horretan saiatuko gara. Iazko baina honago izatea, urtetik urtera helburuak hobetzen joan behar dira, eta urtengoari eskatzen diot horixe, garaipenak lortzea, eta orokorrean elkapen guztietan aurrera xago egotea. Ilusioa guain ez da egit, nire lanatalaki launtzea izanen da, eta gero zerbait imaditeke aurrera, baina momentuz beste launtzea. Hobetzen joan aurreko urteko hobetzea, eta gogo handikin, aurreko urtea izan da, esperientzi berri bat, eta disfrutatzea gutxinez. Nietzat joan zen urtekoa ona izan zen, eta espero dut, garaipenak oso garrantzitsua dira, turrean iristen den garaipen bat, askotan gertu ibili naiz, eta zoriontsu egingo zidan lortzeak. Iaz, 8 garaipen eskuratu zituen taldeak. Horrez gain, Samuel Sánchezek Pekingo Olinpiar Jokoetan errepideko proban urrezko domina lortu zuen. Txirrendulari taldearekin batera aurkezpenean izan dira Miguel Madariaga, Euskaltel Euskadiko manager nagusia, Igor González Caldeano, haren laguntzailea, eta zuzendaritzako gainontzeko kideak. Artiumen izan dira, alaber, Juan José Ibarretxe Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, Jose Antonio Ardanza Euskalteleko presidentea, eta kirol arloko beste zenbait lagun ezagun. Tartean, Miguel Indurain, Abraham Olano, Iker Pou, Jose Luis Korta, Alberto Iñurrategi eta Juanito Yarzabal.